Maiatzaren 7 nik ere bozkatuko dut. Euskal Herriaren erabakitzeko eskubidearen alde nagolako. Guk ere bozkatuko dugu. Gu ere erabakitzeko eskubidearen alde. Maiatzak 7an Iruin sagardotegiak ere galdeketan parte hartuko du. Maiatzaren 7an nik ere bozkatuko dut eskubidea daukadalako. Guk ere bozkatuko dugu. Gu ere erabakitzeko eskubidearen alde gaude. Ni ere herri galdeketaren alde. Gure esku dago erabakitzea. Erabaki! Zatoz eta bozkatu zuk ere. Maiatzan 7an ni nahi dut bozkatu herri hau independentzia edukitzeko, aukera edukitzeko. Guk ere nahi dugu. Maiatzaren 7an bozkatzera joango gara. Zanpatutak izan gera eta segitzen gera, eta errepente hala hartu eta bozka egin behar, dudarik gabe, eta nik egingo dut. Gu ere, erabakitzeko eskubidearen alde gaude. Bozkatu izan ez gaitezen, zuk ere bozkatu.